Kaixo, errenterian gaude, Talaia feminista unean, 170 feminista soberanista baino gehiago elkartu gara hemen, Talaia feministaren dosierraren aurkezpen egin genuen orain dela aste batzuk eta dosier horren ondorioen inguruan eztabaidatzeko elkartu gara. Prozesu kolektibo bat izan da, urtebete baino gehiago daramagu honetan, gure helburua Euskal Herria marko feminista batetik irakurtzea da, eta prozesu kolektibo horren baitan bote bat gehiago da hau, ariketa kolektibo bat, dosier horren ondorioak sozializatzeko eta baita kontrastatzeko eta ekarpenak jasotzeko ere. Eta ondorioen artean dauzkagunak, alde batetik ongizatearen privatizazio prozesu argi batean murgilduta gaudela, gure bizitzak guztiz daudela merkantilizatuak eta familiarizatuak eta beraz horren aurrean alternatibak ere ikitzeko bidea ere hortik doala, hau da desfamiliarizaziotik eta desmerkantilizaziotik. Beste alde batetik, krisi klimatikoa ez dela abstraktuan gertatzen ari den zerbait, baizik eta hemen eta orain eraginak dituena. Baina, txanponaren beste aldean edo badagoela erresistentziak eta alternatibak artikulatzeko indarra, greba feminista orokor batetik gatoz. Mugimendu feministak erakutsi du bai sujetu ezberdinen, bai borroka ezberdinen arteko artikulazioak egiteko gai dela, konfluentzia espazioak eraiki dira 2023an, eta zentzu horretan ere borrokarako grinez eta esperantzaz ere bai.